Jesus, urteko pertsonaia, hau? Ez dakit bat natorren. Zein? Argiago hauskatu neska. Ez da erraza, ez? Pentsa, begira. Nor da ba? Futbolari norbegiar bat. Eskualdeko aldizkari honetan bere izendatu dute urteko pertsonaia nagusi. Ara, eta ze balentria egin du? Ibilbide oparoa omen du futbolean. Besteak beste, FIFAren urrezko baloia irabazi duen lehen emakumea da. Kirolari amorratua eta oso lehiakorra. Emakumezko kirolari bat urteko pertsonaia. Primeran iruditzen zait. Ta gainera futbolaria. Bai, futbola gizon erakusleio topikoarekin hautsi behar da. Hala ere, herri aldizkari batek atzerriko pertsona bat nabarmentziaren ez daukat oso argi. Betiko konplexuak. Ze konplexu. Beti kanpora begira gabiltza. Hemen egindakoari importantzia kenduz. Tan hori zendatuko zenukezuk? Hauxe bera, Gorka Urbizu. Berri txarrak taldeko abeslaria. Euskal kultura munduratu du. Eta hori gutxi balitz, musikari horrek baditu beste balio garrantzitsu asko ere. Esaterako? Erreferente bada. Arrakasta izan badu ere ez dio uko egin bide berriak arakatzeari, naiz eta jakin agian horrela jarraitzailea galduko zituela bidean. Alderantziz, jarraitzaile leialak ditu. Jendeak arriskatzea eskertzen du, nik bai behintzat. Baita nik ere. Gainera, munduko estenatokietara jauzi egin dute, baina sustraiak ahaztu gabe. Ez dituzte zirkuitu alternatiboak alde batera utzi. Egia, bai. Alare, ez dakit nik pertsona anonimoagoak hautatuko nituzke. Adibidez? Aldizkari honetan bertan ageri den Busturialdeko harrera taldea. Zer itzen? Talde bat? Uste duzu talde bat izan daitekela urteko pertsonaia? Bai, noski. Norbanako hoien guztien ordezkari. Arrazoi. Gainera nik ezagutzen ditut. Errefuxiatuei laguntzea arduratzen dira. Langile porrokatuak dira. Inurri lana egiten dute. Bai, inolako heldulekurik gabe etortzen den jendearen oinarrizko beharrizanak asetzea dute helburu. Isileko lana da, ez dirudi diztira handikoa, baina premiazkoa da zinez.